Zuztarretatik oinez, Galdakao, Mosolloa eta Kukua, Bekea, Lekue, Usansolo, Labeaga. Galdakaoko zuztarra karean hobeto ezagutzeko, bazterrik bazter ibiltea dugu onena. Baserri giroa galdu estan lekuetatik, udabarrian kukuak kantetan dauan larreetatik eta mosolloak erantzuten deutzan uluozetatik. Ibilbide biribila egingo dugu ganera. Bekean hasi eta bekean amaitu. Baso Zabal, Arteta, Isasi, Lekue, Usansolo eta Labeaga igaro ostean. Herririk txarrena, adiskiderik ez dagoena eida. Baina Bekea, auzoa adiskidetzua eta baketzua dugu. Hemen ondino lehenaren oihartzuna entzuten da, orainetik gerora bidean. Erdigunean dagoz, ermitea, eskolea eta frontoia. Bertan egoan tabernea be. Inguruan, baserri etxeak, danak soloz eta landalarrez inguratuta. Lehen etxeok izenetik ezagutzen ziran. Amone, Etxebarri, Erdiko etxe, Goiko etxe, Kukuzarre, Bekelarre, Asentzio, Puente la Torre, baina sarri beste izenen bat be hartzen eben. Nire etxeari egiten dotzien errementeroena. Nire aitite zan, hemen errementero deukioen, hori erremientak trenbidea eta egiteko, erremintak zorroztuten eta horrela, diru apurbete egin eban eta gero Etxebarri egin zuen. Eta ara eskondu zen gero nire ama, da nian jaioan naz. Hemen Amone, baina etxeari gehitutotzien errementeroena. Ermitea, kanpo eta barru doktore konponduta, arboladui barruan dago, gerizpe derrean eta landazela itxukunaren erdian. Leku ezin hobea, Asentzioren urrengo domekan ospakizuna egiteko. Asentzio jaiak ospeta entzute handikoak izan dira. Hori beteta zen Bilboko jenteagaz dana, eskari gazetorten ziren egun guztireko. Dagu, errongoko gunean eskolatik, ber zeuzero albuda orderu ebile. Eta fama handi eukiguen Bekeako jaiak, Ezer egotea zen? Erromerie, eta horrik karamelleruek edo horrik, ez da gizu biten duzenak txistuek eta karameloak eta holako gauzak. Eta besterik ez ebez da mesia, baina jenteak derromerie be bai, bandea beti. Gu bandea joteguen hor, bedarra dauen lekuen, beskari iten dauzen lekuen, da gu egoten ginen partiturak egiten, borrokan bat abestiagaz. Partiturak egiteko ikusteko musikuak, da guri hori izan zen. Eta inotzut, zeusen emoten badotzuen edo txistu erosi edo karameloak ez egote zen, beteri karamelerakaz, hori hila da guztie. Gaur egun be, Asentzioak bizi barrituta dagoz, lehen minak eraginda edo. Txoriak beti argira egiten dauan antzera, Bekeatarrek be, egun horretan, Bekearako joerea daukie, beste donon biziarren. Hortxe alkartzen dira, inguruetako mosollo, kuku, pospolin, bustanikara eta txepetx guztiak. Izan be, lagun zaharrak agurtzeko eta barriak egiteko unea da. Egun pasa ederra egiten da. Goizean, mesea eta utzik egin barik Andramari taldeko dantzariak eta Galdakaoko bandea. Ostean, lagunarteko baskaria, pertzolariak, erromeria. Astegun guztiak balira jai. Ibilian, abusurako bidean, labaderoaren ondotik, Bekealarra eta Baso Zabalerantz joango gara. Auzune hau, iraganean errotuta dago. Arro joko dau baserritarrak bere arrokeriatxua txarri zain diarduen artean. Ardiak ditut eunka, 12 auntz jauzika, 6 betroin askar 6ak ez nedun lapinezameka, ogiz betea dutarka sotoak arno badauka. Ene bihotzak jainko jaunari eskerrak diozka. Hemendik aurrera,
oinezkoen pistatik jarraituko dugu ordeina eta artetarantza. Solo eta hortuak izango ditugu bidelagun, lehenagoko baserrien ondoan etxe barriak dirala. Hementxe dago San Anton baserizea, Santantoi txikerra esaten jakon ermita hau barria da. Izan be, beste bat egoan gorago. Baina Explosivos Rio Tinto enpreseak, basolur guztionei bereganatu orduan, ermitea eta baserri batzupe bere jaubetza barruan hartu ebasan. Horrein ordeaz, orain ezagutzen dugun hau eraiki eben 1967an. Jaieguna berez urtarrilaren 18an da, baina aspaldian uztailaren 2. asteburura ekarrita dago ospakizuna. Mendibidetik joko dugu barriro, Izazira joateko. Berbaz, Izizi esaten jako. Izena, Izazigoikoa torretxeak emoten deutzo. Gaur, Ormazaharrak dariola daukazan torretxe hau Bizkaiko ederrenetarikoa izan zan. Hor aurrean, leku ebaso errekeagaz bat egingo dugu. Hemendik aurrera, paseo ederra dago leku ebasoko presaraino. Alpertuta egonezkero, autoz be egin daiteke. Presea, gerra aurretsuan egin zan, 1934-35 inguruan. Gaur egun, mailak eta erretegiak dagoz bertan ganera. Baina han, fama duena, iturria da. Suzurosa edo esaten dut ziena. Jente asko joat esan arpeie garbitan da garuek entzean duzela testainek. Egi besan. Bai, dedakera nola narrutze ustela nuzine, terriblea. Leku ebaso errekea eskumatara daukagula, lekuera helduko gara. Aurrean daukagu zeder eta itzaltzu, lekueko torrea eta lekueko errotea. Ona etorten izan dira Galdakao eta Bediako baserritarrak artoa eoten. Izan be, ogirik estanean, ona da artoa eta txarrena, labea bai, baina urunik ez. 16. mendeko torretxea ikusgarria da benetan. Bere harlanduzko ate eta leio bikotxe derrekin, alboan arzurubia tabela. Torre garaia moztuta dauka, eta haren lekuan zurezko kamara ederra. Galdakao, antxinatean, bide guztien bidegurutzea zan eta, baiba, ondo jagon beharreko lekua. Batez be, Bermeotik Gaztelerako salgaien joanetorriak zaintzeko, eta sasoi baten, Malmasingo gotorlekua saiesteko. Torretxe honi, olakoetan oidanez, Moroetxea esan izan jako. Bien bitartean doa leku ebaso errekea. Horregaitik, Moroetxea, lurrez Galdakao da, eta errotea ostera Bedia. Lekuetik aurrera, trenbidekanetik doan zubitik pasauko gara Usansolora heltzeko. Usansolo pakiz esango edo ben? Bueno, Usansolok esango edo base, Usansolo. Huerta de Sabandijas. Sabandija pakiz zer da, Usan da. Usan da pakiz zer da. Hori lehen hau, hori zangritu, pintxuan, una biti zaremen, odola atateko, Usanak. Hola, barean tipoko zelatu dire, bite zean, da, txupu egiteko dola, zilkururik imarik txupu, da, azite zean. Hortik Usanak. Da, nozan zoloan bat, soloa, arloan bat, beti horrik agartazian. Da, Usan solo. Da, guk zoten, baserri behikutzen solo guztiek, bat duzete, beko solo, goiko solo, erdiko solo, hoti atorro ditzen hori Usansolo, digitzute hola dekote. 20. mende azkenetan izandako industrializazioak itzelean hasi eta goitik bera aldatu eban Usansolo. Berez behar Usansolokoa, baina orain ez da ia lengo lorratzik agiri. Unkinan, oikinen, torrea egone izan lehenago, eta orduko baserrietatik, txapelena baino ez da geratzen. Gaur egun polito konpondu eta kulturetxe bihurtuta dagoana. San Andres ermitea egondako lekuan, Eleiza barria dago orain. Ondoan, eskola zaharrak eta frontoia.
Usan solo, nortasun sendoko izaeraren jaubeta, eta horrek buru jaubetasunaren bidean jarri ditu. Txapelenaren ondotik, labea garantza jota, Ibaizabalen ganetik pasauko gara, ospitalerako bidean. Baina zorionez, eskoaz ospitalera saminak jota, atzeginak zirikatuta baino. Alan be, horixe da gizakiaren ibilbide guztiak askentzera doazen bizilekua. Laminarrietako zorginak aturroneko izango aljakuz. Naita gure ibilbidean sartu ez, hortxe aurrean dago Urgoiti, lehen oilarraren irudia egoanez gailo be esaten jakona. Urgoitin, jauregia eta errotea egozan. Zerratokia eta barberia bebai, ariketa Bilbao Behobia autopistea egin arte. Jauregia bota beharrean, arririk arri dana askatu eta gorde egin eben. Gaur egun, Horregon zanaren irudiko jauregia berreginda dago Mungiako Laukari zauzoan, Urgoiti hotela. Guk, bidegorritik, Puente la Torrera joko dugu. Hau da, Ibaizabal igarroteko zubira. Barrizteuta dagoanetik, oinezkoentzat bakarrik da, baina aldi baten, bekeatik urteteko zubi bakarra zan. Badakizue, zer egiten zan bertan? Puente la Torreko zugien jurtze bat egon zan, zerean urtenekeran, laberan urtetan duen lekuen, han egon zan, elixen zugien ganean jurtze bat egon zan. Da, akurtzea desapresuin da, urioloak artazeak edo osan bazain desapresuin da. Da, akurtzein izan, lehen hau bekeak, ez egun eukin zugie abusuti zugirik izan egon. Da, orduen, gorpu egilten zizenak, urten zizan Torrezabaleti, da labeati ikerten zizan, ona elizaldera zerera. Da, ankurtzean aurrean, geliten zan, de responso bat errezetan zan. Orduan, ibaia estuagoa zan, eta ubidearen eta soloen artean errekamunak egozan. Ara joaten ziran alderdi honetako etxeko andraak erropea garbitzen, eta umeek presea dagoan lekuan ikasten eben uger. Denporea emoteko, peskan behi ibilten ziran. Loinak, barboak eta ingirak hartzen ebezan, esparbelagaz, kangrejoak bebai. Puente la Torren baserri eder bi dago zorain, aurrez aurre, lehengo trenbidearen alde banatan. Euretako bati eutzala egoan lehen palazioa, bikotxen antzean. Ondino be, han agiri dira ormatzarrak eta ateburuan eukan harri berezia. Amesetako paraje ederra dugu hau, errekabazterrean, baina zoritxarrak be erpekada latza emoneban 1983ko urioletan. Urak, bere bidetik urten da, Puente la Torre inguruan egozan 6 etxe bizitza eroan ebazan aurretik. Labeaga eta bekea lotzen ditu zubiak, eta ezakereak dinoanez, labea eta bekea beti bakea. Amone baserria egoan paretik egingo dugu aurrera. Gaur egun ez dago, abiadura handiko trena egiteko bota eben da. Izan be, azpiegitura horrek errekeak berak baino ziztada larriagoa emon dau inguruko lurretan. Ibilbidea hasi dugun auzo berean amaituko dugu, bekean. Ibiltari asko izango ditugu lagun hemendik, edozein egun eta ordutan. Gu ostera, gure zuztarretan zehar joan etorria eginda gatoz, txori txarrak saiestuz txori onaren eskuti.